una sanidad pública que atienda a las necesidades reales de la población. ¿Dónde están los médicos que nos faltan? Ari dira egiten herri askotan osasun publikoaren alde plataforma koordinakundea atera gara kalera bi helburu nagusiekin. Bat, salatzeko Pacto de Salud deitzen diotena, nahi dutela laizter itxi, baina guretzako itxi egin dutela baino kontenidori gabe. Eta bestaldetik handa, uran sartzen garenean, zenbat lekutan medikurik ez dugu izango. Jakin ezazue, Donostialdean, osaldea, bakarrik geldituko da, zentro batean mediku bat. Eta ez dakizen bat herri daude hor. Haien artean zuk ere, orduan kontuan izan behar da. Udan ere gaizotzen garela. Alberto Martínez, osasun sailburuak, datozen asteetan osasunaren euskal ituna ixteko asmoa adierazi du. Prozesu horretan, osasun publikoaren aldeko plataformak eta beste kolektibo batzuk baztertu egin ditu, eta osasun pribatuaren defendatzaileak gonbidatuak izan dira. Esto es lo que os decía, ¿no? Han invitado a Confebask y nosotros hemos sido excluidos, ¿no? La ciudadanía ha sido excluida. 8 hilabete osasun publikoak 8 hilabete pasa dira, osasun publikoak dituen egiturazko arazoei konponbiderik eman gabe. Horien jatorria privatizazioa izanik, Eusko Jaurlaritzak argi utzi du politika horrekin jarraituko duela. 100 milioi negozio pribatuetara desbideratuz. Gardentasunik eta kudeaketaren kontrol publikori gabe. Euskal Osasun Itunaren bidez, Eusko Jaurlaritzak bere irudia garbitu nahi du. Bere erantzunkizuna ezkutatuz. Denbora irabazteko eta herritarrak desmobilizatzeko estrategia hutsa da. Betiko murrizketa eta privatizazio politika berberak aplikatzen jarraitzen dituzten bitartean. Ordutegi murrizketak, osasun zentroak eta etengako arreta guneak itxi. Privatizazioetarako aurrekontua handitzea. Medikuri gabeko zentroak. Pazienteak beste herri batzuetara joan behar izatea. Itxaron zerrenda lotxagabeak, plantillaren behin-behinekotasun handia, aparteko orduen igoera, eta bar. Osasunari negozioa lehenesten dion eredu neoliberal honen aurrean, osasun publikoaren aldeko plataformek eredu berri bat proposatu nahi diegu eragile politiko, sindikal eta sozialei, baita Eusko Legebiltzarreko osasun batzordeari eta herritarrei ere, aurreko ostiralean entregatu genien. Bertan, honako hau plantatzen dugu. Privatizaziorik gabeko osasun 100% publikoaren aldako konpromiso irmoa eta privatizatutako zerbitzu guztiak lehen goratzea. Lankidetza publiko-pribatuko politikak eta aparteko orduak erabat baztertzea. Inbertsioa berehala handitzea, Europako batazbestekoarekin parekatzeko. Lehen mailako arreta eta osasun publikoa lehenestea. Horretarako diru gehiago inbertitu behar da prebentzioan eta osasun sustapenean eta gure osasunari eragiten dioten gizarte lan eta genero baldintzatzaileen aurkako borrokan. Baliabide gehiago osasun mentalean, arreta soziosanitarioan eta genero ikuspegia txertatzean, emakumeen osasunean berdintasuna eta ekitatea lortzeko. Plantilla nahikoa, egonkorra eta kalitatezkoa bermatzea. Herritarren parte hartzea eta kontrol demokratikoa. Baliabide propioak eta kontrol publikoa dituzten itxaron zerrendak nabarmen murriztea. Behatxegarengoan, Tolosaldean eskualdeko ospitale publiko bat sortzea, erreferentziazko ospitale publikorik gabe gabeko osasun eremu bakarra dalako, justu nerian. Baina trabatu nahi zainitzalako pentsatzen, kontxin, berriro ere,
10. gehituko diot, euskera. Osasun publikoak okerrera egiten jarraitzen duen bitartean, eta egiturazko arazoak konpontzeko neurririk ez dagoen bitartean, beharrezkotzat jotzen dugu presio sozialarekin eta mobilizazioarekin jarraitzea. Horretarako, sindikatuei, pentsiodunei, gizarte eta auzo eragile eta erakundeei, emakumeei, gazteei eta guztioi herritarrei, borroka honetan jarraitzeko deia egiten dizuegu. Utzi promesak eta propaganda, benetako konponbideak orain. Gazteei enplazamendu zuzen bat eskutatik juten aizaigula kontua, eta lehen esan bezala mobilizazioekin lortuko deula, lortzea eukiko deuna, bestela behaiek ez duela ezer moituko. Eta besterik gara, azkenekoz, mila esker etortzeagatik eta jarrai dezagun borrokan. Mila esker.